Egunon denoi, izadik gurasoekin egon behar du, eta hain bortitze izan daitekeen behizketa hori ekidin behar dugu. Ilabeteak daramugu hori zabaltzen lau haizetara. Dinamika honekin, hasi ginenetik, harreman dinamika zabala burutu dugu. Eta sindikatuak, alderdi politikoak, eragile eta norbanako ezberdinak, garbia adierazi digute moduan, izadik gurasoengandik ez banatzeko kontsentsua garbia da. Legeak baditu neurri ezberdinak banaketa ekidin eta izadi eta gurasoen familia harremana ez zera bat apurtzeko hori da eskatzen duguna. Beharrezko neurriak hartzea izadik gurasoekin egoteko duen eskubidea bermatzeko. Izadiren hirugarren urtebetetzea gainean dugu. Atzera kontaketa bere azkenekoetan dago. Hiru hilabete baino gutxiago besterik ez direlako falta banaketa iristeko. Garrantzitsua da babesaz gain gure aldarria irudikatzea, eta hori da datorren hilabeteetan burutuko dugun kalejira eta ikuskizunaren helburua. Asko eta asko garela izadi gurasokin etxera leloa gure egiten dugunak. Eta hau zen eta lai esan nahi dugu. Azaren 13an adin guztiei zuzendutako ikuskizun eta kalejira bidez. Musika, txarangak, paiazoak denetarik izango dugu, gure aldarrikapena doinuz, kolorez eta alaitasunez betetzeko. Kalejira, lauterrietan abiatuko da bukatako udal plazatik, txaranga, joaldun eta musika zelaikuta. Eta gerora, seietan, Burlatako kulturetxean, beste azperen artean, zirika zirkuseko antxika lagun, borrotz eta txapas eta nekantetako lagunak izango ditugu berekin. Sarrerak bide bidez lortzen halko dira 4 euroren duke. Azaroaren 13an Burlata kolorez eta musikaz beteko dugu. Denon artean, ozen esateko izadi txikia, etxera bere gurasoekin batera etortzea nahi dugula. Azaroaren 13an lauterdietan Burlatan ikusiko dugu elkar. Jarraitu gure etxareetan, izadi gurasoekin etxera. Ez dakit, a ber, zuek nahi duzuena, baina behar baduzu, aurkezle bat, zuke ze, a ber, nik ez duana zuen mobilan sartu nahi, baina, jo ke ze, a ber, ez galdo aukera, oza, Uletu zuzen? Bai, noski. Venga. Ba, agian, ba, aukera horrein. Osa, ni bali baniz aurkezlea, orain ni izango baniz aurkezlea, ja, nik ez dut hemen egon behar, nik onbar dut hemen. Kateliko, kateliko, nire za. Kateliko, hori bat, hori bat. Jarri hemen erdian, eh? Hombre, no! Javier Mercedes, hombre, a ver. Hemen. Bai. Perfecto. Zer ikusten, hori da? Igual importantea, bere ikustea.